Hontaz aparte, nirekin normalki jendeak esaten du, txiki, oso txarra, zure ikuskizura, baina, isiltasuna pixka bat, mezan gode, nirekin gauz kultura lugari ikasiko dituzute, benetan, nirekin gauz kultura lugari, baina, eta behintzat, etxera jungo zeate, eta zemut gona lagu nahi mierda, baina ikasi dugu. Ba, a ber, nola esaten da euskeraz pinguinoa, arranokolak, Hau beste gunean bilaro gotatu nuen eta ez dute harrapatu garen ikan. Zuekako batzun bai, onki da. Nuen didatu zumeak, Parisetik, non egiten dira borragonak. Milanen ez, zertaz eginak daude borragonak, nataz, zein da munduko arkatzik radikalena? HB. Zein da Euskal Herriko herririk radikalena? Bai, gorri. Nola esaten da Nafarreraz mutua, otxagabia. Zein da Nafarroko lokazkeien duen herria, Lodosa. Zein da Nafarroan mala hostia gehien dagoen herria, Oteiza. Gauz gehiago, zein da akustika hoberena duena, Oiartzun. Non dago Euskal Herriku urerik hoberena dutxatzeko, Urepel. Nola esaten da Xiberotarrez oso beroa dago, Xuberoa. Nondik dator Peru izena, da Perutik. Zein da Euskal Herriko herririk merkeena, Andoain. Zein da hobekien kokatuta dagoen herria, Aia. Eta hau da maia, bai, bilaro nondik gara dut, Eta non egiten da Euskal Surf arropa horrena, pilapo nan, ez? Hau da maia, gero ere antolatzaiek noski. Ikusi zuten beste bideo bat.